Kaixo Sinfo, ze moduz? Posten naiz? Soinuari buruzko gauza batzuk kontatu nahi dizkizut. Soinua ikusi ezin duzun zerbait da, ez alda ala? Ez da usaindu ere. Ezin duzu dastatu ere janarion baten bezala. Ez da oratu ere, harrapatu ere. Soilik entzun dezakezu. Eta sortu, soinua sentitu ere egin dezakezu. Gure mundua, gure bizitza, hainbat hotsek inguratzen dute. Beti ere entzun badezakegu edo entzuten badakigu. Jarri eskua bihotzean, eta sentitu zure hotsa, eta zure taupaden erritmoa. Taup, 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 taup. Ane, Jokin, Unai. Ane, Irantzu, Aize, Mikel, Naia. Sinfo, non zaude? Soinuekin pixka bat jolasean? Sinfo maitea, nolako harrapala da. Bai, soinuek altuera desberdinak izan ditzakete, pertsonek bezala, zure hiriko etxeek, zure auzoko mendiek, Veneziako dorre harrigarrien bezala. Divertigarria da soinuak igotzen direnean, edo jeisten direnean, edo igo eta jeisten direnean mugitzea. Probatu nahi alduzue gurekin. Oso ondo.
Soinuen altuera desberdinak era askotara idatz daitezke. Adibidez, marrazkien bidez. Orain abestuko dugu. 1, 2, 3, 4. Hemen, biolin bakoitzak soinu bat adierazten du. Hau txarto da. Orain bai. Altuera desberdinez gain, soinuak laburrak izan daitezke. Edo oso laburrak, luzeak ere izan daitezke. Edo oso luzeak. Kontuz info! Instrumentu batzuk soinu laburrak sortzen dituzte. Eta beste batzuk berriz, luzeak. Soinuaren iraupena laburtu edo luzatu egin dezakegu. Gainera, gure telebistaren volumena bezala, soinuaren intentsitatea igo edo jeitsi dezakezu. Soinuak askotariko intentsitateak izan ditzake. Fuerte, oso fuerte, suave, oso suave. Soinua nork eragiten duen edo nola egiten den desberdina izango da. Soinu bakoitzak bere ahotsa dauka. Bere timbrea. Bukatzeko, soinuak abiadura desberdinetan egin daitezke. Azkar egin daitezke, mantso, bihotzeko taupadak bezala. Korritzen baduzu, zure taupadak azkartuko dira. Lasaiago zaudenean, zure taupadak mantsoak dira. Hori pultsua da.
Soinuak eta haien pultsu, altuera, iraupen eta intentsitate aukera kombinatzen ditugunean, doinu eta askotariko abestiak sor ditzakegu, ahots desberdinen bidez. Kaixo Zinfo, zer berriz bidaian? Italian jarraitzen duzu ikusten dudanez. Venezian, ulertuko duzu orduan adagio hitzaren esan nahia? Adagio italierazko hitza da. Musikaren abiadura mantsoa dela adierazten du. Mantso, jo behar da. Musika lasaia denean, andante esaten dugu. Oinez bezala, gutxi gora bera. Allegro berriz, azkar joan nahi dugunean esaten dugu. Presto oso azkar da. Laster arte, Zinfo!